behar linguistiko horiei erantzuten duten. Eta gero zer azkenak zuten, erregistro eta autokontzeptuaren da, kalifikunea. Ezkenan, lingu guzti horrek Euskaldun horretan eragiten du Euskaldun tasunarekiko sentsazio bat edo, eta horrek autokontzepzioan badu eragin bat, nik ez baldin badut nire buruak ikusten hainbat erregistretan ongi apainatzeko, izan dezaket eskolako erregistroa lan duta, baina igual ez nizken sentitzen gero lagun artean edo gazteizten azpintiko lagun artean modu informal batean mintzatzen gara, haiek utzitin zute ikatzen, eta zu nabitzen zuen agian zure euskara formalegia dela ez dela okitzen lagun arteko horretara, eta igual zera eroso sentitzen, eta haino dezakezu zure gaztelera informalera, baina lan duzu horretara. Azkenean gero nahi patu dela Euskaldun berria dago zara eta lako bat importantean iztun berria erabiltzen, momentu batean hori esaten ari zen, eta iztun zaharrok, jaustu din berdo da. Bada modu bat, bada dela batzuk oso azpitituluen zalea, baina ETB fikzioa egongo balitz euskeraz bikoiztuta horrek hartu alitzan luke, guk Madrileko txelia horrek hasi genuen. Esan edut, fundamentala da, orduan ni beti gatatperatako, baten ez dut subtitula jatorrizko ez, baina portugaleko euskalduna barro euskera alik eta naturalen hain zuen. Atzo ere entzatu zen pelikula eta subtitulak eta lehin Luistxo Fernandezekin egin nolako eztabaida bat, baina ni Kepasako lehen alkalatuak oso neurak ditut, erderaz telebistan hartu. Eta euskeraz, sortu ditzako pelikula asko, baina beste sortzeko ere zara kapaz, eta behar dugu, zango hori dugu. Atzo, Gorka Salcesek ere hori edabidek izan dezaketela arnazgune geografiko idealoitatik kanpo bizitan gehiengo horrek, aprobetxatzeko modua edabidek izan daizkela. Igual ez dagoela hori gehiek esplotatuta, ez loturak egitearen atzoko saio hori. Adibidez, gaztean aldatxuta gotzen, edo zelandak epa gotzon, edo zelandak. Aldatu edo horren ondoan ere beste da jarri. Horrek ez da oso bat frantzatzen dut, nik ustez. Bueno, nik uste badala tipologia bat dagoena. Ja, bai. Horra lantzena, baina beste bat ere da dagoa. Onartuko litzateke hori, telebista irraki publiko baten gaztelaniaz? Ez. Gero osatzea, gure garbizale... Ez da garbizale, Hori esketx baterako nik ustut ondo dagoela, baina ez da garbizalekeri. Azkenean, nire ustez, indartu itzen ditu formula kalian, dagoena. Beste, registro, estrofiz, baina igual izan. Sortze nahi honetan, eta gira da, askotan ez dute nahi, ez da registro desberdinak egiteko eta hori gainera, horretaz entzaiten duen bakoitzan, entzaiten duen aldaera herrietako aldaerarekin, ez? Eta, bueno, gazte gehienak eskontatik ikasitako guen batean, aldaera horiek izateko, aukera gutxi. Egiten zait batzutan, hain horrela jatzerakan, sakralizatzen ere aidea. Lekuko atzun horretan, lekutze esageratu bat nire ikusten ditek ere zaten nahi gara, ondo dago,
egitea, baina kontu zer egitea behaz, nik ezin dut imaginatu helburua izan behar denik emazte horiek guztiek izatea dialektoaren edo herri bateko orduan. Nik uste dut oso ondo dago konturatzea importantea da, baina liburu ematen dit, esortea egitean nahi, karga gehiagi ipintzen horretan, hain zuzen, helburua ezin. Bilbon adibidez, izan da hauek ikustuten programa, Guazemak, Bilbon, ezagutzen da, oso gore zera da, ezagutzen, baina ezagutzen da, Bilbon hori zertatzea, eta oso ondo dut presentizatea eta batuzen dagoenekoa, baina ez sortzea jerarkia gehiagin makatzen horretan eta gazte gehienak eta gehiago behar dutu. Helbura bat gazte guztiak nahi dutu eta helbura hori izanik sortzea behar gehiagin makatzen jerarkia oso ondo dut. Bazen badira jartzea nire urtez esakatu baina helburuan markatu Gazteizen gertatzen ari da hori. Gazteizen gertatzen ari da izan guzti hori edo horiko inguruan zonako eta nire guztietan. Hombre, helburua baino azkenean bezala hitz egitea, eta gu diskurso hori elikatzen ari gabe, igual, enetik anunio urteatako gehala esan gaziko, pasen gara. Ez dago horren muturra da ikako ikastaroa. Aldidez. Ni horrekin benetan ari jokatzen dut eta pizka bat bazilatzen zutenik ikari lehingo da. Eta erratua bezala biak lehingo dira eta guzti dizea bolitzen. Baina zer esaten du zer? Egizten importa. Bilbo batean ikaz norbait ez dezarenean, nire zer esaten dizene. Bilbotar bat, ez? Guztu dut izugarrezko esfortzoa egin dela txoak zeban eta zer hori datu bateratzen dut. Baina, ezin ditugu gazteak erabiltzen entzun, ez bat nolako informal. Eta herri askotan ez da euskalkiri. Oain arte informala izan da euskalkia. Baina ez darkan informali batuan. Eta hori da arazo hori hori ezin du. Eta edo ika erabiltzeu edo galdutzatu bat edo eta beste bat sortu. Baina ez sortu eta eki behar du informala. Bestela gazte ez dut. Baina, sortu dutenean, eski hori kendu inbarra da. Zeratik kendu behar da eski. Eski dago ekastuen argumentatibo gauzada, karga gauzada emateko, eski hori kendu. Eta ez da, edo zen nire, eski balinda esan garrantzeko, zebat lan egin behar izan duguna. Zebat esan garrantzen duzu hori. Beste galtzen da melako. Eski araztua da, balinda indartzen, ni alde nau. Baina pasatzen da, badirudi keiketak egiten gabizela dentzora guztian. Bat ala bestia, ala ez edo. Ulertzen? Eta euskainola superondo da, superondo. Problema da, euskainolak irabazten da bela. Esta, Hasieran goiko baieztapenarekin, baina askotan esan duguna dena ezin dela eskolaren eskuntzi euskararen normalizazioan. Eta hortik pasatu gara esatez bai beste baieztapen bat. Euskara ez da bakarrik, euskararen ardura bakarrik, baina baita euskara ez da eskolaren ardura bakarra. Bi errealitate horiek edo bi baieztapen horiek dira pixka bat eskolaren konplexutasunaren reflejoa, ez da? Nola lotu bi elementu horiek. Eta hortik hasita, hortik jarraituta, azpimarratu da
instituzioen igual agertze oraindik potenteagoa eta mezu zuzenagoak euskararen normalizazioarekin lotutakoak, hori agertu da. Eta beste bi ideia, kulturalestasuna eta hizkuntzalestasuna kudeatzeko premia ikusten da, euskara hizkuntza gutxitua kontzientzia zabaltzeko beharra, hori pixka bat igual beste talde batean agertuko da, euskara lotzea eskolako hizkuntza eta formaltasuna eta bat, eta kulturalistasuna oinarrituta. Eta ildo honetatik zalantzan jarri da, orokorrean irakasleak planteamendu honen barruan edo honen argitan gaitasuna daukaten kontu hauen guztiak gogoan izanik, ez? Horrek eskatzen du bestelako aparteko prestakuntza edo gaitasuna. Eta azkenik, atera den beste gauza bat, gai bat, eskolaren kontestutasuna azpimarratzen duena da, ja, nekagarria dela, estatu mailan, nolabait bagaude horre hezkuntza ministerioaren menpean hori, ezker etorri eta eredu bat, eta honek daukaren ondorioa, komunidatu honetan, etorri eskuina eta beste eredu bat, eta aterantziz. Eta hor, lortu behar dela, ez dakizen mailatan, baina nolabaiteko adostasun minimo bat, aldatzen ez dena. Gero jagokituko dena garaiekin, edo denborekin, edo dena aldatua. Baina ez egon, etaren gabe aldatzen, markoa, eredua eta abar. Bai? Ez da izan zuena. Ez da hori zuena, ez? Nik uste dut irakaslegoan mugikortasuna oso importantea. Hori batera da, Bai, egia da. Eta gurasoen parte hartza eskola. Gurasoenak nire kasuan eta zanete bai. Besterik, ez azkenik egin, eskolaren kontestutasuna. Oso kontestu. Hizkuntzaren didaktika, Uneko idea eta pixkatu hain gaira azalduan idotikan kurikuluma ez izatea ruta politikoen futori. Ez eta azterketa akademikoetatik datorren zakoen ez. Konfrontazio evaluatiboetatik doitua. Pixkatu zunartua, ez izatea ruta politiko baten. Baliabide, beste bat izan da, ikasbil bezalako baliabide bankuak irizpide didaktiko berrienetara egokitu daitezela. Adibidez zehatz bat izateko, arkaitzek aipatzezugun, edukien arabera, gaien arabera zailkatuta daudela unitateak eta baliabideak ez da. Genero, testu generoen araberako zailkapen bat izateak, edo ahozko idatzizko, irizpide finago, didaktiko finagoekin zailkatuta edukizkero baliabide hauek, erabilgarriago izango liateke. Eta pixka dator, pixkat ahozkotasunaren didaktika indartu. Aipatu da munduan, erregistroen trebakuntza, garrantzia nolako duke, eta materialgintza sustatu, ikerketa bultza, korpusaren bilketa eta ikerketa. Materialgintza landu, eta ahozkotasuna, adierazkortasuna, esan dut narra, pixkat ez da gero eragin denan, uste dueneko, ahozkotasunarekin notu dugu eta irakasleen prestakuntza eta hori idea bat, eta aneketan ere ipatu dut ez, prestakuntza ikastaren plangintza hobetu behar ditzatekela, guz hotesiera ari direla, hor dago gora jodut. Irizpide hola asalikoena edo jarri duguna, luzeagoak izan daitezela, itzaldi batu den bezala, baina gero pixka bat finago ere jodu dut, hemen ere enbido latza. Berritze egunetako formatzaileen formazioa ere
pixkat planifikatzea ondo legokela. Eta honek lotuta formazioari buruzko ikerketak badaude, baina sustatu behar litzatekeela. Eta gero guretzen, gurasoa eta pixkat ateak egitea, eta horre bai ikusten dut interesgarria pixkat berreskuratzea, guraso, familia, herria, zikuntza eskola, lotura hori pixka bat, ez denak harremantzea. Jardura didaktikoetan askotaneko eragileak txertatu, ez? Gurasoa, aitona-amonak, herriko pertsona, txistularia, dantzaria, pixkat integratu, pixka da, jardura didaktikoetan integratu txertatu. Gelara ekarri, proiektu komunikatiboetan sartu, ahozko aurkezpen bat egin atzo, etorri zitzaigun txistulariaren ez dakizaren inguru, eta pixkat, txandako. Azkaitz, eta inguru. Eskerrik asko. Gutxi, baina erosko. Bueno, hori izumen didaktikaren inguruko zehaztapenak, edo proposamenak, edo zertan hobetu behar ditzake, ekarpenik egin nahi duzue? Eguren konoke oso bat gogoratuta da, ahozko hizkuntzaren didaktikan ez da euskararen problema bakarrik. Frantsesan irakaskuntzan eta, esaten da aurre hizkuntzan eren batek ez duela hitzik esaten, frantses eskoletan. Orduan, egia da, guk arazo handi badokagula, baina beste oso batzuk ere badokate harremana, eskolan nola lantzen dan, eta hori Itziar eta Luis Mari Lorrengan esaten dago, ezta? 18 urteko D eredutik pasaudan, hiztun asko inoiz ez dute euskaraz hitz egin. Orduan, gure helburuak dire erregistroak euskaraz eta hizkuntzen didateka ingoa, baina hizkuntzen didatekan pixka bat aurreratzen baduzu, helburuak ere danak ezin dugu ditugu gaurtik biharrera lortu, baina eta orduan, sonaldaren hizkuntzen didatekan pixka bat klasean bertan mejoratzen badugu, hitz egiteko aukera ematen badigu, denak batera ezin dute hitz egin, ez da idatzia bezala, idatzia dena batera jartzen ditugu, ahozkoan ezin da helburuak egokitu behar dira, eta hortarako lan asko behar da, baina pixka bat gehiago lortuko bagenu. Bereziki inguruan euskara hitz egiteko aukerarik ez daukatenak irabazi handia litzake. Orduan, askotan helburua jartzen ditugu ere, nik ere nahi dut erregistroak hauta beste, baina bat, lehenengo, hitz egiteko gogauki behar da, eta orduan, hori, eta justamente ahozkoan da lotxa gehien daukaten. Ez da nahi duten edo, ez gero gainera lotxa gehien ere hor izaten da ahozkoan. Orduan, eskola guztietan gertatzen den problema bada euskararen didaktikaren gauza hau, eta asko pasatzen dira, gaitasun gutxi, inoiz ez dute ahozko aurkezpen bati, inoiz, 18 urtekin lehenengo aldiz. Orduan, hori gogoratzeko, Frantzen, arazo badela, ahozkoaren irakaskuntza oroa. Hori importantea da, eta lehenko gunean, egon ginen aurrestatzen, eta, hau, estrukturala da gure eskolan. Gure eskola sistema oso receptiboa da, eta beste herrialdetan eztabaida asko daude eta holako gauzak. Orduan nik uste horrek beste motatako aldaketa bat ekarriko da. Baina egiten badugu, ez dakit balio erantzi bat gehituko diogu eskola sistemari. Ez dugu aipatu, baina gure eskola bikaina izan behar da. Euskaraz egiten dana bikaina izan behar da. Izan behar da besteak baino hobea. Eta bere momentuan, transizioan eta ereduan, hor, hausnarketa pedagogiko oso potente egon zen, eta ereduko eskolak besteak, eredukoak, baina asko hobeagoak ziren. Eta hor, aurrera pauso handia eman zen. Eta nik bai ikusten dut, honekin lotuta, ahozko hartu dugu gure, baina honekin lotuta aukera izugarri bat, beste aldaketa kualitatibo bat emoteko. Ez bakarrik ahozkoa hobetzeko, baina gure sistema pedagogikoa aldatzeko. Ez dakit oso zen, baina ahoztu egin zaigu esatea. Nik gogoratu dut beste gauza bat esan diazuna hartu zaizula eta esan nahi dugula sormena. Sormena, bai. Nola egin, sortu?
sortzailea izatea. Esan gendun... Sortzailetasunetik eraikitzea eskola bat. Hitz hau sartu behar dugula, sormena. Kreatibitatearekin, esaten badugu bale bilakatasa, baina azken finean erronkak bakoitzak berean eta leku bakoitzean berea dira eta sormena eta ambizioa be bai. Beste grafiko zen. Sozializazio berriak izaten dela ez da, solas. Eskerrik asko askotasun lantzeko aukera ematea. Ja, aprobetxatuz. Idei desente artea dira, lehendabiziko reflexio izan da pixka bat igual hemen hitzaldiak eta zentratuarek ikustezitu, baina asko zentratu diala igual Gasteizko egoeran, esatraterako, eta gogoratzea, zenbait herri txikitan da honetan egoera desberdina dela. Oso importante dela horrek ikustea euskara funtzionala dela, euskara funtzionala egitea, eta hori denon artean ingero dugula, eta ez dagoela horrek eskolaren menpe, hasi udaletatik, bestelako eragileak, eta benetan euskara funtzionala errealitatean funtzionala izan da dinez. Gauza gehiago. Egon da ere beste idei bat, nolabait gazte batzuk eta jende bat badaola momentu bat muda egiteko unea, kontzientzia hartzen dutela, euskaraz egin behar dutela, eta hori landu egin behar dutela, igual talde berrian, eta aipatzen genuen, galdera bat ez, zer egin txip hori aktibatzeko, ez? Jendeari aktibatzen zaio, baina zerbait egin egiteke txip hori aktibatzeko, eta, aipatu dugu, ez dakigula nola, baina bada interesgarria izan litekeela, kurrikulumean sartu beharko liatekela, eta eskolan, eremu zabalean, eta kurrikulumean ere, behar bada, kontzeptu soziolinguistikoak jartzea, ez hartzea. Aurrek jakin dezaten, ez dakit hizkuntzanistasunaz, hizkuntza gutxitu ez, errealidade hori ezaguna egiteko ez. Eta hori ere nolabait, gurasoi ere, mezu hori edo nolabait, kontzeptu horiek ez dakigu nola, baina jakinarazi behartzaiela, lehen aipatu dugun arroxa koloreko egoera hori horren kontra egiteko ez, eta hizkuntza errealitatea zein den jabetzeko. Nola egin beharko litzatekeen hori, ez dakigu baina iruditzen zain, bai aurre eta gaztei eta bai segurasko irakaslei ere bai, eta bai gurasoi, komunitate osoari horren berri eman bertzea. Aipatu dugu ere irakasle guraso harremana, bidea bilatu behar dira erakuntza kolektiborako hori oso importantea dela, lehen esan dugu pixkan bera datorrela, baina bilatu beharko dira bideak hori sustatzeko. Soilei arrunt euskera eskola hizkuntza soila izan behar, hori oso argi daukagu danok. Batetik, idei bat kontrajarria ere bai ez, sozializazio esparru berriak sortu behar direla, baina argi daukagu ezin da ere artifizialki sortu, batez ere gaztei begira eta bat, baina bera berean argi daukagu eragin behar da ez, eta igual interesgarria izan litekela gaztea, behar da esparru informal monitorizatu horietatik, ziatean, kirol alorrean, eta hor badaudela espazio berriak, eskola nola bai, ikusitu gora berekin, baina eskolan euskerak ja badauka bere lekua, eta espazio berri horietara eraman behar dela hori, eskolatik kanpo ere, ere moan irabazteko ez. Eta hori eragin behar dela, baizien taldetan, klubetan, kirol alorrean, eta lan egiten behar dela ez. Eta gero beste azken reflexio bat, pixkan, oarkabean pasadana, hemen gaur igual behar da, baina atzoko komunikabideen jardunalekin lotuta, IKTak ere kontutan hartu behar direla sozializazio esparru gitxak. Gero hasi gara galdetzen nola, eta nola hori ez genekin garbi, baina nola horiek ere kontutan hartu behar direla ez. Eta hori.
Igual, esan dut, berdina baldin bada pasa, edo desberdina kontua da, justo taldean elkartu garenok eskolatik oso urrun gaudela, ez da, eta orduan, pixka bat idea batzuk bota ditugu, baina ez topa holan, beste batzuk bezain. Bueno, lehenengo eta behin, guk uste dugu, egin beharko litzatekeela jakin ze profilekin ari garen, ez da? Zein lan eskola horren edo perfilak, ze jente modu dabilenan, ez da? Detekzio bat egin behar dela horretarako. Eta hori, lehenengo pausua hori. Gero, zentratu gara pixka bat ikusten ditugun, funtzionatzen dituzten gauzetan, ez? Eta adibidez, eskolaz kanpoko ekintzetan eta horrelako gauza. Adibidez duten da, Euskal Udalekuen kontua, ez da? Euskal Udalekuetan, adibidez, Goñi, Bernedo eta horietan, Euskal Herri osoko umeak joaten dira. Bertan, euskeraz sozializatzen dira, eta azkenean egiten dira lagun, ez dakit bilbotar bat eta ez dakit tuterako bat, ez? Eta euren arteko hizkuntza euskera da, ez da. Eta orduan, ikusten dute, posible dela euskeraz bizitzea eta lagun izaten jarraitzen badute, euskeraz jarraituko dute. Hori, erretik kanpora, ez? Aizialdiari eman diogu batez ere garrantzia, joi eske pixka bat gabiltzanean, ez? Eta eskolaz kanpoko ekintzak, ez? Kirolak lokoak, orain monitore asko eta erdakunak dira, eta futbolean adibidez, inertziak eta oso erdeldunak dira, batez ere, goi mailako klubetan. Eta sortzen den indarra oso erdelduna da, ez? Adibidez jartzeko. Orduan horrela iziditu egin barko litzateke, ez? Gero, jolas orduan ere lan egin barko litzateke. Eskola askotan ikusi dugu gure esperientzietatik, laga egiten ditugula umeak libre, egiten dituztela umeak libre eta nahi duten hizkuntzan egin dezaten, ez? Ez dugu esaten derrigortu behar direnik edo zigortu edo, baina igual egin daitezke ez dakiz zer, baina gauzatxo batzuk euskeraz jolas dezaten edo euskera gehiago erabil dezaten, ez? Ez libre, horan. Hau da euren momentua. Gero eskola oso aspergarri da. Eta atzo ikusi genuen idazlan bat, lotzen zuen euskara aspertze eta gauza aspergarriekin, ez? Eta, orduan, igual egin beharko genuke eskolan sartu gauza divertigarriagoa. Antzerkia, eta hori guzti hori euskaraz, ez? Sorkuntza euskaraz lan du, ez? Eta umeak sortzaile bihurtu. Eta gero, bideojokoak zeiak eta ere euskeraz izan beharko dituzke. Ze gaur egun bideojokoak eta badukate indar handia. Diversio. ETB-en, guria esparru guztietara begira, ETB-en gaztei zuzendutako saioen utzunea. Umeentzat badaude marrazkin zidunak eta horrela, baina ez daukate kenduta aguta gara, besterik ez dago gazteentzat, ezta? Eta horreten badago. Zarrontzat ere ez dago zer, baina. Eta... Bestea gaztea badira, normala egin urtenik gaztea badira gizara naiz. Eta gero gurasoen berbalagunak, ez? Herri batzuetan existitzen dira talde hauek, elkartzen dira
motibatuta gondar dira eta euskera pixka jakin behar dute, baina oso ondo funtzionatzen dute. Eta umeek ikusten dute zelan gurasoek ere alegintzen diren eta badago hor gauza bat, ez? Eta, pixka bat badaude horrelako proiektu gehiago eta eskatu beharko genuke proiektu hauek borondatez egiten direnak irakasle aldaketen gaitik eta ez galtzea eta diruz laguntzea eta ez izatea borondate hutsa, ez? Ze badaude proiektu batzuk horrela bantzeko daude. Eta gauza bat gelditu zaite, itxen, ez du nire. Eta gero egin beharko litzateke zerbait eskola komunitateeko belaunaldi irakasle guraso ume. Aitzitza ama osaba izeba, esparru zabal horretan, jatorri klase eta klase desberdinetakoak zerbait egin nahazteko. Eta egiteko, ekintzak eta egin, baina nahaztuta. Eta baldin badaude familia zabal horretan edo laguntalde zabal horretan euskaldunak berrek izan daitezela pixka bat motore, bai? Edo, bai, eta uste dut, nahikoa eta... Denboraz, ezkeixan bat abitza, behiak bat kapenik egin. Nik dut zagotan lehenetan, baina den idatzi eta utzi dut. Ez dakit hau esan gure zuzuna den, baina askotan eskola eta gehiago etortzen zaizkigu umeak eta hola biztatak. Nik uste benetan hor dagoen erronka nagusia da gazteak, DBH, batzilergokoak, nik behar bada horako adineko semea edo gabe izan artezara konturatzen horren beste zelako utxuneak. Zauzen nahi batu duzu ezuek zuen taldean eta baina hor bai dagoela, eten bat egiten da eta umeak otzan dago dira, eraginkorragoak dira, eragina jasotezako atezago, udalerrian dagoen akidere peido bat dago beti antzerkia, jortotariak ez dakizet, baina gero hor badago tarte bat eskola nahi daudenak, eskola institutua, ez? Lehengoan egon nintzen irakasle bategaz, bera batxillerren dabile irakasten, gaztetxoa da bera, eta komentaten eban, eske uste dut indarlarregi moten dugula, eta ni apurret impacta guen nindun, baina, zer pentsa moten dago. Buruari bueltaka gabiltzala, nerabeaka zerrei. Eta nerabea dauz, beste mundu baten dauz. Haure momentua da, nerabe zaroa da, la da del pavo, hor dauz, hori respeta behar da, ez toguz lortuko, ez toguz gerturatuko momentu honetan, baina bueltauko direz. Orduan egon bergarala prest, bueltaten direzen momentu horretarako. Ez da prueba, batxillerrean antza, azten direzela, nerabe zaroan badire ez danak bardin izen gure hori, batxillerrean jazten direzela barriro, ez dakit euren burua aurkitu gurean, desbardindu gurean, eta igual hori dala momentua, baina tarte hori, eta ez dakit noz arte izango litzatzen, baina esate gauzen apur bat larte matute garai horretan, non ez dakigu non dauzen, beste mundu paralelo baten, eta ez ginen hasi beharko apurret harrapatuten justo hor urtekera horretan, ez da? Ez dakit interesgarri irutiatan. Hori jonek dionak, gero eskatu dut. Gauzatxoa bakarrik egitzeko badagoela esperientzia pilotuak hecho Donosti eta beste zenbait dena, dala Mintzalaguna programaren bersioa gaztentzako, Mintzako adreiak izenekoa, justu aldatu eginda ze Mintzalaguna programa gazte ezagutzen baldin zuten zaharrekin lotzen zuten. Azken finean da euskara erabiltzeko sistema bera. Eta beharra somatzen da gaztek arrazoi desberdinak direla edo bere kuadrilan erabakiak gaztelera egiten dutelako eta nahi dute jende berria ezagutu, euskera harremanak jarri kezkatuta gaude, txipa aldatu zaio nik uste esperientzia horiek
interesgarriak izan litezkenik ez uste hasieran igual beharra nozenik, baina badirudi gazte beraiek beharra dutela espazioak erabilerarako sortzeko eta igual kontziente dira beraien lagunekin aldaketa hori ezin dutela egin, edo badaude kuadrillak hortaz jabetu dianak eta saiatzen ari dira besta zailagoki, divertienta daude, baina egitzen zait ekimen interesgarria da, eta egitzen zait unibertsitatean ere justu urratsa ematen dezunean, lagun berriak egiten dituzunean, eta badala ere interesgarria horrelako praktikak martxan jartzeko. Nik ez, txaskarrillo kontatu esperientzia bat, eta egin bukatzen da, lehen lehirik esan duan etorkinak eta erraldunen arteko jarreren inguruen bukatzen da, baina joatzen urtean egon nintzen Arabako herri baten irakasle, eta tokatu zaten etorkinei edo euskara klasiak ematen egotia. Eta signifikatibo izan da, nik konturatu nintzen, ja kurtsu buka baino pixka bat lehen duo, beraiekin dintako solasaldi baten, galdetu nizuen, bere ikasleei ia jolastokian zein zen beraien harremana beste ikasleekiko. Esan zen nire harridurarako beraiek hirurak, bi pakistandar eta errumaniar bat, beraien artean euskeraz ibiltzen zirela patio. Eta baina gero konturatu nintzen, zerena, impresionant. Eta gero konturatu nintzen, hortikan astebete herri hartzea, iakizatera galditzen, nola esaten da ez dakiz zer gaztelaniaz, eta hau nola esaten da. Orduan, dol instituzioak erakundiak etxen doa alegin bat horren euskalduntze inguruan, baina gero beraiek saiakera hortan konturatzen dira ingurua ez datorrela bat beraiegan. Orduan gero askotan gozizketan sozializazio berriak ez dakiz zer, baina gero ohikuenak ere patioa, solasaldi bat, eta hor ere dago akatsak. Askotan berriz eta jundiarren nian, oinarrizkoetan ere badatzen. Gure eskolan hasi da ama bat soka saltua erute, joaten da, ostiraletan, gazten da, bat, bi, hiru, eta hola. Edo zer gauza hitzen, eta amak elkartzen, sukaldaritza ikastero, edo zer gauza. Da gehiago, edo zer gauza da gehiago. Ni juntatzen ez beste batekin eta edo zer gauza. Edo zer gauza da zerbait, presentzia. Gasteizen, eta baina Gasteiz goratu, Nafarroa, Gasteizen kuadroa mandot eta arrazio daukazu, konpartitzen dut, baina pentsa Nafarroa, iparralde, Gasteizen hitz egiten dut, baina Gasteizen jende asko bizi da, eta euskaldun asko da, eta funtzionaltasuna Gasteizen bilatzen dugu, ez da bakarrik ikas dezaten, ez, nahi dugu erabiltzea. Eta euskaldun asko dago, eta hori, baina edo zer gauza, soka salto bat, patioan, hori. Joan da, venga, eskaini, porque gustora hartzen dago gaina. Instituto bat Gasteizen, irakasle, euskarako irakasleak eta beste zenbait irakasle, juntatzen ziren astean bitan edo, patioan eta apuntatzen ziren ikasleekin, bandera gute zuten, dantzan egiten zuten, euskara eskatzeko eta besteekin, beraien artean ere euskara zitzen egiten. Eta jende asko ditzen. Oso gutxi. Zaini gehitzeko, gironek aipatzen duen bidetik, hartzeko, esaten nola izan eta irintzen tailerrak ematen, nila urte, ikastola batean, amasei urteko nomena behin. Ikastola publifikatua, ez? Han ikastola hortan, ikastetxe hortan, identidadea, nazitasuna eta hori lantzen dute, eta beraiekin hitz egiten, eta errantzea, beraiek hizkuntza ditunak eta bat, momentu batean klaseko liderretako bat, ikusten zen berak esan zigun, euskara hor dago, badakigu. Taierra ez da, pixat, nire ipatuz hizkuntza txituak eta hori guztia, beraiek egokitua, beraiek kasual izateko eta gauzalik eta arraxena, eta esan zigun, badakigu hori guztia, esan zigun, euskara hor dago. Baina guri, mendik ataratzen garenean,
ez dugu balio, momentuetan. Ez, eta gu gaude, beste ez zingu nola esan, baina gaude beste uniberso paralelo hortan, eta ez dugu balio. Baina badakigu hor dagoela. Eta horren, noizbait aterrizatuko dugu ere, eta ze hori da nahi diguna ere, mundu batean, ez koguna dugu, euskaraz bizien dugu, baina ez dugu balio. Eta esaten zigun, sozializatzen moduak ere Donostian zen, eta guan bulebarrean belanaldi asko juntatzen ginen bezala reloj toki batean, hauek bitzen dira McDonald'sen. Da, sozializazio tokia McDonald's da, eta beste honek bera esaten zigun jarraia. McDonald'sa, euskaraz izango balitz, eta langile euskalduna euskaraz atendituko balitz, eta esaia, handen euskaraz izango balitz, bagoar guk, guretzako izango zan ere. McDonald'sak egiten behar dugu. McDonald'sak egiten behar dugu. Azkena faltada, eta azkena. Aurreiritzia, da. Aurreiritzia, ja behar du gabizaio. Gero botako ezkina. Bueno, idazkari sekunda, orduan dugu nik ez dugu eta euskaraz ikasten da bizen horrek dut izan komplexu, igual, baina bai barne gatazka bat askotan akizotena euskara bat tunin edo bizkairaz, horrela bakiot. Nire berber eta ulergarri baten itxi, Bueno, harina ere, bai? Bueno, gure uste eta aurritzio orokortuak eta komentetan egon garena da, azkenin bakoitxan jokabidea guztiz lotut dauela, sartzen duzko izan guztiekin edo luzen uste eta aurrituzki horrekin ez. Eta orduen dala importantia lehenengo begizko edo detektago edo zeintzu bidezan aurrituzki horrek argitzu edo aurrituzki horrek aipatu dugu. Eta horretako aztertu inbidalago ez, gizartie. Ia bakoitzan zertentzetan dagoen edo holan ez da. Gero ereduen eztabaidie itxi, aipatu dugu, beti eredua, eredua eta eredua hona bezala hori gero, zeo zer bitxune edo duzu, moraz pizkatu lan da. Inglesa aipatu da, inglesa egoten gabizela garrantzi pilo bat, alde danetatik zartzen eskuela inglesa ikesi dela, eta inglesa ikesi ondo dau, baina beti geure bertoko berezko hizkuntzi aztu barik lehenengo bertoko ez. Gero ikesi egin zuzen danak. Hortu hoxez, horrepedeia, iritizek edo guztiek zartu esku zenak, inglesa ikesi bidea eta lehen aipatu dan duen, inglesa hileku gehizea moten dutzegu, eta euskari aztertzen da. Orduan, inglesaren garrantzia aztertu eta bihar dauen neuro isen txertatu, baina konkretan da. Aipatzen egon gara, oin dela urte batzuetatik, ja frantzesa ez dela erakusten bapebe, eta inglesa erakusten da pilo bat. Orduan, Donosti ingurun eta ja lapurriko mugatiko gran bizian jente askok, inglesa hobeto dakizela frantzesa baino, eta logikien barren usta asko sartzen azka asko bat. Egunerokotasunin frantzesa gizarri da, ez? Gero aipatu profesionalak formazio soziolinguistiko dukitxie importantia da. Azkenin profesionalak jazten badugu oinarri soziolinguistiko batzukin, diskurtso batzuk eta badukez, gurasoei aldutzen argumentaulan horaz, arrazoitxu eta bat hartu txintez, eta eta gero, kurrikulumun aipatu momentu bat hona harinari lehen zeuek esan duzuela uste, kurrikulumun izantzik oinarri soziolinguistiko eta garrantzitsu izango zala. Eta, aurreitu bat. Gero aipatu
hezkuntza eta beste sektorien arteko komunikazio ezak sortu dela, disonantzia bat, eta horrek behitzen dela, azkenien batu dut hezkuntza, gero batu da aika, abe, eta ez dagoela loturek eta eskolak edo ikastetxe bezala, hezkuntza dagoela hor, eta beste gana, begirela baten moduen eta ez dagoela lotura askorik eta horrek bai itxen da bela, gauzak ez aukitxe egin argi eta bai iritzi okerrak uste okerrak edo horrek izan. Eta, orduan esaten hasi bezen modun, gure jarrerak lotute doiz ikustikin eta horri ditzikin, orduan biherko litzakela aztertu gizartiren deusen jarrerak eta kontuen hartu soziolinguistika. Horrek jarrerak, ze erantzun emon edo zelan zuzen dut. Jarrerak aztertu eta horrek erantzun dut. Bueno, azkeneko ekarpenei eta baita erantzunen zuen. Eta honeko sortuta ditugun aurreritzi edoko horien gainean. Nik aipamen bat aurreritzi inguruan edo dautarako aurreritzi interesatu dut, ez? Pixka bat epaten du batzutan aurreritziak ez dakit generatzen diela eta sortzen diela eta ez dakit zer, ez? Eta nire susmoa, interesen arabera sortzen dien aurreiritzi horiek, ez? Hiru eledun markoak eta abar, ez? Positiboan ikuspegi horrekin edo hori zabaldu guran, atzeko ateak zabaltzen direnean beste gauza batzuk egiteko, ezta? Komunikabideetan, administraziotik zabaltzen diren mezu horien garrantzia guztiet erabatekoa dela, ez? Eta holakoetan, susmoa daukat, ez dugula jakiten aurre egiten abiapuntua, ez? Piskat, oso aurrera joan da geroko kalteak somatzen ditugula, bai? Gogorra kalde diagula. Hori da. Ez nire bezala horrek guztiekin lotuta, hora da gire etorkinen inguruan, eta ez etorkinen euskara, baina etorkinen inguruan jamaila makrosozialen, bada oso rumurroak eta uste dut, okerrez banago eman zaila erantzuna, ematen ari zaila instituzionaletik eta horan incluso argitalpen batzuekin eta hori, eta zego gaizki hemen inguruan ateratzen diren rumurro hori ere erantzun bateratua eta pedagogikoa eta bar ematea etorkinen inguruan ematen diren aurreiritzi ematen zaizkien moduan, ez? Argitalpenekin eta holako ez? Nik esango diot, importantearen fokoan jartzen dugu, ez? Egi bagintzak korreo ibila, korreo sustendenari ibila, eta hortik etortzezku usteak eta oso logolotua den sensazio hori hortik etortzezku, igual kontu dugu beste eduan dugu jarri eta hori uste horreko horrekatzea. Eta gero peio jovenik sustendenari bilotik ere ez, askotan gure jarrerak eta gure diskurtsoak dira justifikatzeko benetan egiten dugu. Benetan neurriak edo leheneak jartzen baditu, beste modu bat ere egiteko, diskurtsoak ere modatuko ditu. Gauza bat, euskeraz egiten badira, hau euskeraz egiten da. Azten gara euskeraz egiten, mantasunez, betiago da prozetzen duenik, baina fokazio jarri horri, euskaraz egiten ari, eta berak justifikatuko du berez zergatik egiten duten euskeraz, eta guztura dagoela da, fokoa hau txetarri. Bakarrik, galditu da bakola pixkat gazteen, danak izan gara gazte eta danak oki ditugu referentziak. Egon gara, nik siderales ez da genuen egon ezen, baina referentziak oso beharrezkoak dira, hain zuzen horregatik. Eta, igual moduak aurkitu behar dira, baina ikustor gazteek behar dituztela, nik behar izan ditut eta orduan baino inoiz gehiago ez ditut astu. Oso importantea da, etxigarria da, baina referentzia bat gara, eta justu oso importanteak dira, orduan dago behar handiago. Herriko txistularia, herriko bide laguna, herriko zerbizen, okai ez da roi batzan parte hartu dutenean, igual eskolan jaso dute euskera, baina eta ez
dute alderdi afektibo hori bizitu, ez, elementu afektiboak eta la. Baina herriko ez dakit nor, kontatzen dionean ez dakit zer, hizkuntzaren historiari buruz, edo ez dakit zeri buruz edo la, eta jende potentea eskaintzen diozunean gazteari eta jende esanguratsua izan daitekena, eta gerora hori beti gogoratuko dugu, honekin hon ginean, eta hori genuen behakin, eta rekonozimendu igual momentuan ezin dezute, igual ez lortuko parkurran, 10 hitz berri sortu arituzunak ariketa jarri izan euskarak irakasla ez udarantan, momentuzu parkureko 10 hitz sortu eta erabili, ez? Igual hori ez du, baina dena da bali da, eta nik uste esanguratxoa dira horiek afektiboki belaunaldiarreko tailerretan ez bala ez guztien. Beste gara, azaltzeko, igual ez bezena, nik esan emazan, hizkuntza informala epitza bezena garrantzitsua da hor, esaten zuenean hor dago hori da. Espazioak identifikatzea. Berarentzat hor da, dena zen gure hizkuntza da, nire herrikoa da, eta hori ez festival egunerako, baina hor daukat, anklaje hori hor daukat, din hau hemen espazio sideral batean, baina hor daukat anklajea, bia dira da garrantzitsua. Geixen bate jonek esan dagoen nagatik, esaten nagoen. Ezintasun handia da hiltzeko gaztei, ez? Baina, nik gogoratzen duten esperientzian, zenbait pertsona, azte zinean, ez? Principio ez denbora aldetik, ezkipen gabiltza, beratu gabiltza, eta nezkaz lideratzen principio goizeko saioa, hezkuntzari eta bizikoaren zein maitutakoa honetik ezkertu da. Eskerrik asko, etortzeagatik, parte hartzeagatik, asunto ez bigarren horria.